bezain egun zoriontxua. Gogota indarrez erekitako ametsak oraindik betinko dira. Espekulatzaileen negozio ustelen gu ere usten du nahian. Desaloko aginduz kanporatu arren segiko dugu geurean. Eiaka metzorkoz denok batera autogestioz aurrera. Pentsamendu askean modu librean egin dezagon aurrera. Otsak 18 berriz ere barruan astra geure eginez. Putre ugari dabil egan inguruotan gu botan aita ezinez. Zaienak igarota ilusioz gainezka etorkizunari begira. Ikusi inguruko kolore biziak zerbait aldatzen ari da. Gertatzen ari den gure herri honetan. Txuari ez da betzen. Palastia! Palastia!